eta nolabait orain, apurtzailea dena, antisistema omen da, homofobo, matxista, zikin bat izatea, edo fascista bat izatea. Eta, klaro, nik uste dut hor, pixkatera igual, aldatu behar dela logika, porque askotan esaten dugu, fasismoa gelditu behar dugu. Baina konturatu behar gara ez, beraiek gu gelditzera etorri garela, etorri direla. Eta nolabait, aurrera urratsak eman ditugunean eta berriro, botere harremanak jakean jartzen ditugunean, badago, kasu honetan, maskulinitatearen berrarmatze oso bat, eta gainera dago, aliantza matxista internacional fascista bat, ikuste Milei, Trump, Abascal, Meloni,